Belaz ezaporeak baserrin gaude, Elorrion bertan, eta bueno, hemen gaude nire lehenengo film laburra, Errobi izenekoa, hemen grabatu genulako. Nunago, Euskal Zinemagileen ekoizpenak lokalizaziotatik abiatuta. Idoia idatzita gero lokalizazion bilaketaiekin nion, Arginekan baserri baten grabatu behar genula, eta bueno, kontu nizan da bi aktorek Elorrioko ziala, ba, bueno, produkzio aldetikan gauzak erraztea aldea, pentsatu genuen Elorrion bertan aurkitza baserri bat, eta azkenen, ba, bueno, Belaz ezaporeak idatzi genion, proposamena luztatu genion, eta bueno, bai ezko eman zigunez, ba, mentxe grabatzea erabaki genuen. Baserriak eta bere inguruak azkenen film laburren protagonismoa, osea, izugarria daka, dena baserrin bertan gertatzealako, ez? Historia da ama alaba arteko gatazka bat, nun, ba, bueno, senarra hiltzaion bat eta beste aita, eta alabak sentitzeu, ba, baserritik bertatik aldein barra dakala, ba, pixkat galera horri aurreiteko, ez? Eta amak alderantzi sentitzeu, ba, alaba beakin mantendu behar dula, ba, bueno, bere minei aurreiteko modua dalako, hoxe, alabakin ba, bueno, elkartzea eta biak elkarrekin aurreitea. Eta pertsonaia bakoitzak azkenen ikuspuntu bat aragitzeunez, ba, bien arteko dikotomia horiek azaltzeko gauza desberdinak erabili dira. Eta horietako bat zen, ba, bien ikuspuntu desberdin horiek azaltzeko, ba, herria eta hirian arteko dikotomia edo, ba, bueno, kontra jartzea, ez? Bi espazio horiek. Erabili nuen metafora horietako bat baita zen, behia eta txalan arteko harreman hori, ez? No, eriotz batek dakarren guztia barne biltzeu istorioak. Eta, bueno, azkenen ontaz itzein nahi nun, ba, bizitzako beste fase badalako eta askotan kostaitezea eguna azaleratzea, ez? Gai hau nahiko tabutzat hartu izan duan ikustet, eta, bueno, ba, normalizatu beharra daola, eta baita nik ba, film labur honekin nahi nuna zen, ba, bueno, ikusleek film laburra ikusi osten baita, nahiko nuke baiek ba, horren ingurun pentsatzea, ez? Film laburran zehar isiltasuneke baita garrantzia handia dakate, ez, presentzia handia dakate. Baina hala ere, bukaeran, ba, bueno, alabak azkenen erabakitzeunen baserritik bertatik aldeitea, sartzea musika bat, Raquel Arenazak justo ba, preseski film laburreako sortu zitena, ez, Raquel Arenaza Raitz musika taldea bezala ezagutzea, eta idazketa prozesun bere abereek erantzungo balute diskak presentzia handi hartu zuen, ez? Bakinun gonbidapena luzatzea, bai ezko eman ziten, eta musikak eta besti horrek baita azkenen beste norbait kontatuko balu ez dela da, historioa bea kontatzea. Eta nik uste ba, amaiera bezala nahiko potentea dela. Errobin ere gradu amaierako lana izan da, eta irakaslek eman ziaten aukera zinemaldia aurkezteko, nik, bueno, esperantza handi gabe bai ezkoa eman nun, azkenen lana hor dago, ez? Eta, bueno, pues, aukera bat eman behar nion, saiatu behar nintzen, eta espero gabe, ba, berri hau iritsi zitzaiten, justo gainean egon ere herriko festatan, berria iritsi zitzaiten, eta, bueno, izan zen kriston subidoia, baina ezin nuen ezer kontatu, azkenen komunikatu ofiziala baiekin bartzutelako, eta nion hor, irrikitan denai kontatzeko, baina ezin nuen, eta baina, bueno, poza eta ilusioa izugarria da, guandien hau, ba, bueno, ez dutela guztiz prozesatzen, ez? Ez dakit, azkenen zinemaldia plaza handi bat da, azken hiru urteoetan nion ez gazterien epaimai modun, eta, bueno, bertatik berta bizi izan duten jaialdi bat izanik, ez, ba, ilusioa handia da.